Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideotutorial batera. Google Classroometik Edelbibes Digital Plusera ikastalde bat nola inportatu ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, ikastalde bat sortu behar duzu Edelbibes Digital Plusen. Bertan zaudela, egin klik profileko irudiaren ikonoan. Beste pantaila horretan zaudela, zure ikasleen zerrenda agertuko da, inportatu ikasleak, Google Classroometik aukera ageri da goiko eskuineko aldean. Aukera horretan sakatzen baduzu, saioa hasiko da, Google Classroomeko zure kontuarekin, eta aktibo dauden ikastaldeak agertuko dira pantaila batean. Behin ikastaldea aukeratuta, barruan dauden ikasleak aukeratu ditzakezu. Gorde botoian klik eginez gero, Edelbibes Digital Plusera inportatuko dituzu Google Classroomen sortutako taldeko ikasleak. Hurrengo tutorialera arte.